Jo, dena. Ez dakit, osea, netzako, lasai da, nire bizitzaren zati handi bat, beti da nik izan da. Nire bizitza osoa eskolantan eman dut. Ni 3 urterekin sartu nintzen eta orain ditut asko. Eta niretzako bizimodua da, ez? Asko gustatzen zait egiten dudana eta orduan egunero zerbait eramaten duzu. Batzuetan ere preokupazio asko ere bai, baina gehien bat, ni urte bakoitza amaitzen den bakoitzean, gelditzen naiz oso pozik egindakoarekin. Bat, ikusten dudalako ikasleek ikasi egiten dutela, ikusten dudalako irakasle taldean inolako beldurri gabe hitz egiten degula, ikusten dut daukagula guraso elkarte bat ikaragarria, eta ikusten dudalako gauza pila bat egiten ditugula, eta orokorrean jendea oso gustura egoten dela. Nire bizitzaren parte oso esanguratsu bat da, nire bizitzaren zutabe garrantzitsu bat da. Eta kenduko banu faltako litzaizkidake zenbait gauza. Faltako litzaizkidake hasteko pertsonak. Orduan aportatzen dit lehenengo soldata bat, eta hori momentu honetan oso importantea da niretzat. Aportatzen dit pertsona bezala geratzen juteko aukera bat, ze beti dago beti sortzen da erronka berri bat. Segurazki beste lan postuetan ere izango da, bizitza halakoa dalako, baina eroso sentitzen naiz eta erronka horiei aurre egiteko gogoz. Uste dut sentitzen naizela gustura ikastetxean, baloratua izan naizelako beti. Eta egiten dudana estimatzen delako. Orduan eskolan niretzat momentu honetan da nire bizitzako zutabe garrantzitsu bat, oso garrantzitsu bat. Hori kenduko banu, beste zerbait sortu beharko nuke. Eskola bat ez da bere instalakuntza. Materialak, teknologia, ala metodologia. Eskola harremana da. Pertsonen arteko elkargunea. Oraindik hurbilagotik ezagutu nahi bagaituzu, deitu gaitzazu. Idatzi eta zatoz gu ezagutzera.